Etxe batean bi anai bizi ziren. Ardua. Tori. Sua. Tori. Guazen mendira, Zibilio. Zertara. Egurra mostera. Zoazu. Ni gero joango naiz. Agur, Zibilio, gero arte. Bai tontoa dela, Josetxo. Beti lanean. Ni tabernara noa. Mendian, Josetxok egur asko moztu zuen. Nekatuta zegoen. Baina logaletua zen eta siesta txiki bat egitera joan zen. Josetxo lotan zegoen bitartean, sorgin bat etorri zen. Laister etorriko dira nire laguna. Ai, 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 ai. Nor zarazu? Sorgin bat naiz. Begira, odola dut. Nik sendatuko dizur zauria. Josetxok zauria garbitu zion
Ai, ai, ai! Ai! Eta zapi batez lotu zion belauna. Tira, ongi zaude. Eskerrik asko, eskerrik asko. Eta zer egiten duzu hemen? Dantza egitera etorri naiz. Dantza egitera? Bai. Ostiraletan, nire lagunekin, hemen, festa bat egiten dugu. Entzun, nire lagunak datoz. Zanka, zinke, zankalo, zinki, zonko, zankalo, zunku, zanka, zinke, zinki, zonko, zunku, zankalo, zanka, zinke, zankalo, zinki, zonko, zankalo, zunku, zanka, zinke, zinki, zonko, zunku, zankalo. Nor da mutilau? Erori egin naiz, mutil honek sendatu nau. Ona izan delako, eman jozu erregali bat. Bai, hor zuhaitz horren atzean, diru asko daukagu. Etorri? Tori, zuretzat, baina ez esan inori, sekretu bat da. Lasai, sekretu bat da. Aldeekin baino lehen, dantzatu gurekin. Shagu xarra jango alau, rau, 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 shagu xarra jango alau. Akelarreko baratzan sorginak ezpata dantzan, akelarreko baratzan sorginak ezpata dantzan. Rau, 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 shagu xarra jango alau. Rau, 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 shagu xarra jango alau. Akelarreko baratzan sorginak ezpata dantzan, akelarreko baratzan sorginak ezpata dantzan. Rau, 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 shagu xarra jango alau. Rau, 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 shagu xarra jango alau. Oso mutila ausarta zara, ez duzu sorginen beldurrik. Eta zuek oso alaiak zarete. Agur, eta beste bat arte. Agur, eta eskerrik asko. Agur, gozero! Rau, rau, shagu xarra jango alau. Rau, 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 shagu xarra jango alau. Zer ari zara hemen? Atseden hartzen. Zer duzu hor? Ez errez,
Ez erraz, ekarri! Dirua. Sorgin batzuek eman didate. Eta diru gehiago bai aldute? Bai, diru asko dute. Non dago dirua? Ez dizut esango. Sekretu bat da. Non dago dirua? Sekretu bat da! Dirua! Sekretu bat, Ha! Berdin da. Nik aurkituko dut dirua. Zu, alde mendik, ergela! Nun dago diru hori? Nun? Nun? Ardoia, mardoia, kinkurankin, zikiro ziria, mingañan min, xera tamera, kakerin plet, kirun takarun, plasta emaiten, ardoia, mardoia, kinkurankin, zikiro ziria, mingañan min, xera tamera, kakerin plet, kirun takarun, plasta emaiten. Zer ari zara hemen? Dirua bilatzen. Dirua? Bai. Zuek, Jose Txori, dirua eman diozue. Bai, emango dizugu. Baina lehen da bizi, merkromina pixka bat jarri behar duzu nire belaunean. Tira! Ale mendik, atxo zikina! Merkromina, Nun dago dirua? Nun dago? Etorri nirekin, utzi hori. Hor dago. Nun? Hor. Makurtula oinka. Hor. Areaka. Orain zoaz etxera, eta hemendik aurrera ona izan. Rau,